Beti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nola izena du Oiartzungo ludotekak? A. Urbendi, B. Abaraska, ala C. Txost. Aurresa, Abaraska. Hombre, nadak egun. Bueno. Kaixo, zertan aizazu? Ba eta zarrak erantzun, aiga jolasten. Oiartzunei buruzko trivial bada. Alena zekin jolastu. Bai, Bale. berrikotik azena. Bota dago. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nola esaten da oso pozik nago Oiartzueraz? Pues ez dakit. Arron content noz. Bai, nire morako lasaten du. Posenekin gauza berriak ikasi. Bai, nahi gustatzen zait joko hau, ze lagunekin oso ondo altzu pasa. Nei jokoa gustatzen zait zertik. Oiartzungo historia altzu ikasi eta gauza berriak ikasten duzu. Ba, gauza gehiago jakin nahi baituzu, pues jolastu eta zarrak eratuko glasean.